Galtzagorri Elkarteak Euskal Herriko Unibertsitateko Hizkuntzaren eta Literaturaren Didaktika Sailarekin batera eta Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikarako Sailburuordetzak diruz lagunduta, haur eta gazte literaturari buruzko ikastaro osagarriaren hirugarren edizioa antolatu du. Ikastaroak Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Sailaren homologazioa dauka eta 75 orduko iraupena izango du 5 bloketan banatuta. Urtarrilaren 12an hasi eta maiatzaren 4 arte asteazkenero, 5tatik 8etara eskola presentzialak egingo dira Donostiako Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia Fakultatean. Gainerako orduak online modalitatean izango dira eta bloke bakoitzari dagokion lan bat burutu beharko da. Irakaskuntzan diharduten maisu maistrei, hezkuntzaren munduko profesionalei, hezkuntza nahiz giza zientzietako ikasketak egiten ari diren ikasleei edo gaian interesa duen edonori dago zuzendua. 30 ikaslerentzat dago tokia. Helburua, bitartekariak haur eta gazte literaturan trebatzea da, haurrak eta gazteak irakurketara zaletzen lagun ditzaten. Asmoa, sormenari bidea irekiz, teoria zein praktika uztartzea eta jakintza transmisioa euskal adituen eta arituen eskutik egitea da. Aurreko edizioetako ikasleek ikastaroaren ikuspegi zabala nabarmendu dute. Gai ezberdin asko jorratu direla diote eta gai horiek guztiek ikastaroa aberastu dutela. Lanerako baliagarria egingo zaiela azpimarratu dute. Zuk ere parte hartu nahi duzu? Eman izena azaroaren 8tik 26ra.